Busturia, Mape errekea. Txarapiolatik ganpera. Mendiko garoaren adurretan, Beñolako burdinolen tiriki taukiotzean, eta errota zaharretako zotin sarkorren usainean. Iraganerako bidaia honetan, gure arbasoen bizipenak ekarriko doguz gogora. Uraren indarra eta burdin asko taupaden oihartzunak entzuteko prest, goazen ba. Antxina, ibaiak bizi iturri oparoak ziran inguruko entzat. Mape errekea da horritariko bat. Mape errekea dator soilu azpitxik. Jaio horretzen da. Ez da, hiru errekatan persin je, ure hartunan, herriko urean didator zati bet, oine beste leku batzu badator, behar lehenko hasian dikin zan mapeko errekatik. Eta hiru erreka zeitzik esaten dako, esan dozu lehen horreri... Hiru erreka juntetin lako. Zeitzuk? Bata dator soilubetik, besti mokolaneko mapeko azpitxik, da besti sorpetzamen digitatik. Ibilbide guztian, Busturiko hainbat lur zeharkatzen dauz itxasadarrean sartu arte. Mape errekako urak, etxerako, bogadea egiteko, edo arrantzarako be erabili izan dira. Baita beste zeregin batzuetarako be. Urte askoan errekako uraren indarra erabili izan da burdinolak eta errotak martxan jarteko. Izan be, lehenengo, ibarrolak, burdinea lantzeko, eta handikora errotak, alea ioteko. Beharrezkoak izan dira herritarren bizibidean. 17. mendean, Busturian 5 burdinola egon ziran. Arbe, Alarbin, Beotegi, Zeleta eta Olabarria. Zepa mendibarriz lehenagokoa eida datu zehatzik ez dagoan arren. Horretariko 3 gure ibilbidean dagoz, gaur egun egonean egon arren. Errotak barriz gehiago izan dira. Lekukoen esanetan, Busturian atean eiego zan. Ona gure ibilbidean topauko dugu zanak. Txarapiola, Zeleta, Alarbin goikoa, Alarbin bekoa, Ola errota, Amasuntxe, Apraizko errota, Mojua, Beotegi errota eta Ganpe. Baina danadala, gauza bata izana eta beste bat izena, eta sarri, leku bakotxean egiten dan lanagaitik, gertatutako pasadizuren batengatik, edo jaubearen ez izenagaitik, jatorrizko izenagazbarik beste deitura batzukaz izan dira ezagunagoak. Errotabarri, elektrikea, motxiene, Paulino errota edo matordune. Txarapiolan hasiko da gure ibilbidea. Naita aukerea egon, Altamiran hasi eta basobideetan zehar ibilaldia luzatzeko. Txarapiola edo errotabarri, Busturiko Altamira auzoan dago. Gaur egun sasiak janta dagoan eraikin hau, sasoi baten burdinolea izan zan. Eta burdinaren gainberea etorri zanean, errota bihurtu eben. 20. mendearen erdialdean itxi eutzan eioteari. 1983ko uriolek, Bizkaiko beste leku askotan lez, Busturian be, ondamendi itzela eragin eben. Erreka bazterreko baserri eta errota batzuk behin betiko galdu ziran. Hauxe, euretako bat. Bidez idortxutik aurrera jarraitu eta halako baten ezkerretara eraikin handi baten aztarnak ikusiko toguz. Garai baten izandakoaren itzal, isil eta tristeak. Gaur, horma paino etxakoz geratzen. Barri emoileen esanetan sasoi baten etxe honi erletokia deitzen eutzien, bertan erleak egozan da. Apurtxo bat aurrerago, errekearen beste aldean, Zeleta baserria dago. Begiak ondo zorroztu ezik, nekez ikusiko dozue,
Haupe, denporearen joanak eta uraren etenbako ekinak ia ezerezean itxidabeta. Errota zahar honen parean batzen dira mapeko eta albituko errekastoak. Hortik lasterrera, asfaltuzko bidea hartu eta eskerretara eginez, Busturian burdingintzak izan dauan gunerik garrantzitsuenetarikora ailegauko gara. Alarbinera. Hortxe dagoz, alarbin, alarbingoikoa edo elektrikea, alarbinbekoa eta joandina. Baina burdingintzak Busturian izan dauan eragina, Bizkai osokoaren barruan kokatu behar dugu. Bizkaitarrok, aspalditik landu izan dugu burdinea. Bueno, Bizkaian eta Euskal Herri osoan ere garrantzi handia izan du historian zehar, ez? Ziurrenik Euskal Herria izan da Europan zehar burdinaren kulturaz jabetu zen lehen lekuetako bat. Eta erromatarren garaian ere badaukagu aztarna pilo bat. Erromatarra etortzen ziren burdin harriaren bila, badakigu ere burdina egiten zutela, badakigu ere aizeoletan hirugarren mendetik aurrera aizeolak zirela hemen Euskal Herrian, oso labe xumeak ziren, hor burdina egiten zen, eta gero Erdi Aroan hasten dira agertzen burdinola hidraulikoak, eta askoz geroago, 19. mendetik aurrera, industria iraultzak eraginda, agertzen da ja industria garaia, eta orain arte irauten duena. Gaur egun burdinari gabe ezin dugu bizi gaur egun ere. Eta gure historia burdinari lotuta dago, erabat, hasiera-hasieratik gaur egun arte. Busturialdean be, hola gizonen mailu hotzak han eta hemen entzuten ziran, jarduera hori garatzeko baliabide ugari egoalako. Zergaitik alarbinen burdinolak eta mapeko erreka inguru guzti horretan. Eskematean pentsatu behar dugu burdin egiteko elementu bi dauzela. Alde batetik burdin mea, beste alde batetik ikatza. Hirugarren elementu bat behar dugu, eta hori da energia idurria. Aizeolak mendian, hau da, soilue magaletan eta aizeolak esku indarrez eta pertsonen indarrez egiten ziren. Baina 16. mendean, aizeola horiek jaitsi egiten dira eta kokatzen dira nun eta erreka ondutan uraren energia erabiltzeko. Eta soilue inguru, da mape inguru horretan, egurriketza egiteko hainbete arboladi dagoz, eta hor ikatza egiten da, gero errekak ur emari emankorra dute daukie urtean zehar, eta faltatzen zaigu hirugarren elementu eta burdin mea. Eta burdin mea batez be etorten zen Somorrozko Muskiz eta Trianoko mendietatik. Batez be, alarbin inguru hau izan zen emonkorrena. Alarbinen bi erreka uren emagia lotu egiten dira, mapeko errekak sartzen dira hor, eta beste alde batetik itxasotipe Maria Gora San Kristobaleraino gabarrak sartzen ziren. San Kristobaletik alarbineraino bide laburre baino ez dago burdinmea ekartzeko. Busturiko irudirik erakustea ezinezkoa danlez, burdinolearen lan prozesua ikusteko, Muskizeko El Pobal burdinolan grabautako irudiak erabiliko dugu adibidez. Udagoienean, errekak urez gonburu etosan sasoian hasi eta maiatzekainera arte jarduten eben oletan beharrean jotake, San Migueletatik San Juanetara bitartean gitxi gora bera. Leku ilun, bero eta zaratatzuak izaten ziran. Gizakiaren beharrik gorriena izan be, beharra bera da, jan beharra eta horrek dakarren lan egin beharra. Hola gizonen artean, gauta egun gainera. Beharreko erropeari jakokonez, olariek linozko jantzi zuriskea eroaten eben. Buruan ostera, narruzko kapela zabala. Burdinoletan, 4-5 behargin egoten ziran, baina, jardun horretarako, beharrezkoa zan lehen gaiak atera, prestatu eta iraatea. Eta horretarako,
beste 50 bat lagun ibilten ziran. Ikaskinak, mehatzariak, itzainak. Era bitako olak egozan. Handiak edo zeharrolak eta txikiak edo burdinolak. Zeharroletan, mea burdina bihurtzeko prozesua egiten zan. Hasteko, labea biztu behar zan, egurrikatza eta burdingaia tarteka ezarririk. Ondoren, auspoak martxan jartzen ziran, urari bidea emonda. Auspoek emondako airearen bidez, 1000 gradutik gorako temperaturea hartzen eben labeko osagaiek. Beroagaz, burdin minerala burdina bihurtzen zan. Labatik atera eta gabipean joten eben. Urari bidea emonaz jartzen zan martxan gabia. Eta agoa, burdin totxoa, gabipean gainbe jo eginda garbitzen zan, burdin barra bihurtu arte. Minutuan 100 golpe baino gehiago emoneik esan gabiak. Gero, ola txikietan, errementariek erabilera askotarako tresnak egiten ebezan eskuz. Nekazaritzarako erremintak, ganaduarentzako perrak, aingurak, untzeak, jongurak. Egurrikatza zan gehien erabiltzen zan erregaia. Lehen gai hori, gure lurretako aresti, pagadui eta gaztainadietatik ateraten zan, egurra txondorretan egosi eta ikatz bihurtuta. 17. eta 18. mendeetan furi-furian egon ostean, 19. hasi zan burdinolen gainbeherea. Apurka denbora barrietara moldatu behar izan eben, eta burdina urtzetik beste zeregin batzuetara pasau ziran. 1850etik 1890 bitartean, beste iraultza bat gertatu zan. Uraren bitartez argindarra sortzea. Burdinolek euki esan azpiegiturak aprobetxauta, alarbin kasurako, zentral hidroelektriko bihurtu zan, eta ausorako eta bermeorako argindarra sortzen eban. Gero, bai berau, bai beste batzuk, errota izatera pasau ziran, alea eioteko. Alarbinbeko abaserrian, errotea egoan. Ura badabil, errotarria badabil sotinka ale bizigarria eioten, txirrinda txorronda txiribiton. Baina, 83ko urioleak isildu eban betiko errotearen kantu alai hori. Baserritarrak egunean joaten ziran errotetara, garia eta artoa zorroan hartu eta basorik baso. Baina, errotariaren lana ordaintzeko modu berezia egoan. 50 kiloko 5 kilo, ketza zen. Nik hori dugu beti nintzunde. Tirorik izan pagaten. Urunegaz, hartuaz pagaten zen. Urunen geran 5 kilo ketza zen errotarizak, eta zu 5 zetzera, 5 marger batzuz klaro. Aurrera egiteko bidetxu honetatik gora egin eta errekearen paretik ola errotarantz joango gara. Errekea kontu handizigaro eta etxearen parera helduko gara. Izenak ondo erakusten dau sasoi baten, hauxebe lehenengo olea eta gero errotea izan zala. 20. mendearen erdikaldean itxi eutzan behar egiteari. Bidean beherantza egin eta Amasuntxeko zubira heltzen garanean, beste aldera igaro eta ezkerretara izen bereko etxea ikusiko dugu. 1983ko uriole kontatu arte errotea izandakoa. Eskoatara dagoan oinbidetik Apraizko errotara helduko gara. Oinbide hau da, lehengo garaietatik ondoen konserbetan dana. Enkatxoan egindakoa da, hau da, harriak banan lurrean sartuta egiten zan bidea. Beronen ondotik joian gurdibidea eta beheratsuago errekea. Etxearen kanpoko aldean pausuan batan usaina askatuko dugu.
Ze usain gozoa. Ez duzu igarten? Kanpotik nahiko ondo badagobe, denporearen joana igartentzako eraikinari. Etxearen albo baten, agirian dago uraren urte erea, eta ondo fijau ezkero, erroberea be ikusten da errotapean. Bestalde barruan, ondinokarren, 3 harriak, toberak eta urunaska akordagoz. Baina urteak ez doaz alperrik, eta honeipe euren onenak emonda dagoz. Laba etxearen albotxutik jarraituko dugu. Bidean, betiko baserriak dagoz. Ibaizabal erdikoa, Ibaizabal nagusia eta Ibaizabal txikia. Tartean, etxe bizitza barriak. Bidekurutze honetara heltzean, errepide bazterreko mojua edo motxiene etxea bisitau geinke. Denpora baten, haube errotea izan zan. Apraiz errekearen urak erabiltene bazan, eta ondino agerian daukaz ubidea eta urak etxe azpian egiten eban bidea. Hementxe egiten eban etxeko Andreak bogadea. Etxea barrizteu ebenean, lengoak eukazan errekako harriak erabili ebezan. Urrengo geldiunea, zepamendi etxean egingo dugu. Aspaldian olea izan zan, eta horren adierazgarri dira, ondino etxearen atzekaldean dagozan burdin mineralaren ondarrak. Era honetako harriak herriko beste horma batzuetan be ikusten dira. Askoz be ilunagoak eta latzakoak dira. Etxearen zati handi bat, 83ko urioletan jauzi zan. Barriro eregi eben, eta gaur egun bizilekua da. Etxaurrean, antxinako labea teukie ondino be. Oneri joten dago, Beotegi errota edo Paulinorena esaten deutzien etxea. Urte askoan burdinolea izan zan, eta ostean errotea 60ko hamarkadar arte hain zuzen be. Errota hau entzutean dikoa izan zan, bai herrian, bai albo herrietan be. Jente asko etorten zan ona, artoa eta garia asto gainean hartuta. Ni etorten itzen aitxegaz, egunetan, burduze hartu, burduzen karga hartu eta garize, da errotara ona Paulinonena etorten itzen aitxegaz, lagunduten aitxeri. Da hemen itxe gendun, eurize eitxe banien, generale eitxe ban, ze ezpan moten, urek zantzien ziketi badago ez dugu moten, ezpan moten da. Negu partien generale ekartezan hartunta garizegaz. Da gero abisaten duzkuen listo dagoela, da etorten gaitzen bilet da, juten gaitzen atzera. Alboan ditu Beotegi apraizena eta Beotegi barria. Hemendik, San Kristobalerako bidea hartuko dugu. Errepidea zehartu eta Zubiondo eta Olatxu baserrien artetik ganperantz joko dugu. Olatxu, Muruetako Larrabe auzoan badagobe, ezin dugu aitatu barik itxi. Hau be, Mape errekearen uragaz balietan zanda. Izenak adierazoten dauan lez, hasieran burdinolea izan zan, ondoren errotea, eta gero mataderoa eta karnizeria. Aurretik dugun bideak Murueta eta Busturia arteko mugea egiten dau, eta ganpe edo matordune etxeraino eroango gaitu. Ba aldakizue zergaitik esaten dautzien matordune etxe honi. Gure bisabuelo batek amabizetan esaneten niziban, amabizek hauten bazen nien, betik etxen niziban. Atxurre dagoeleko nitsi, beha matordue da eta benga matordue, da jaten juteko. Beran matordue zan amabizetako Angelus edo etxen zan da. Matordue berbeak zer esan gure dau? Maiordue. Maiordue. Errotea, gerra oster arte martxan ibili izan. Anteparea, etxaurrean eukan, baina urioletan alboko muinoak nahar egin eta dana tapau eban. Orain,
itzelezko utzunea dago bertan. Etxea barrizteu ebenean, errotarriak gorde ebezan. Atartean dago orduko egurrezko kasea be. Etxetik tren geltokia dagoanez, etxe atzetik trena pasetan da. Sasoi baten, txokolaterea eta Isabelita pasetan ziran hortik. Txokolaterea ikatze zebilen eta lekukoen esanetan hain burrundada handia ateraten eban ze, etxea bet dardarka jarten eban. Ibilbidea amaitu baino lehen, trenbidearen handiko alderdian egozan itxosuak aitatu behar dira. Izan be, izugarrizko garrantzia izan eben busturiarrentzat. Baserritar asko keuki esan solo arloak bertan. Barri emoien hitzetan, itxosuetan genero ederrak hartzen ziran, kasurako errotetara eroaten ziran artoa eta garia. Mape errekeak soilubeko urgazetatik itxasadarraren urgazietara egiten dauan ibilbidea ikusi dugu. Hartu tartetxu bat eta egizue zanga busturiko historian.